poder. Bueno, gaur hemen gaude azken finean behar hartzen dalako prozesu judiziala, ez? Apirilaren bostean egondako egoera horiek argitzera bidean, eta ba, bueno, harritzen gaituena da orain artean edo hemetik aurrera deklaratzen ari diren ertzaintzak testigu moduan deklaratzen ari direla eta oraindik ez egotea inputatuak, ez? 8 hilabete pasa dira eta aski iruditzen zaigu, bueno, azken finean mai gainean jartzeko erantzukizun batzuk eta bueno, pues ikustea, ez? Benetan nork egin zauen holako sarraskia eta bueno, nortzuk agindu zuten holako deskontrola burutzea apirilaren 5 horretan, ez? Gero baita ere, bueno, pues iruditzen zaigu oso harrigarria aresen jarrera, lotxagabekeria hori, zelan azkenan, bueno, bere erantzukizuna saihesteko abilezia hori erakutsi duen eta gainera arropuzkeria, ez? Zentzu horretan arartekoak ez du dudarako tarterik ikusten bere azken informean eta bat egiten dugu erreflexio horrekin, ez? Ez dago, bueno, bakarrik gogora erasi behar dugu, ba, Suba Nafarreteren izena edo Kukutzaren ustearekin egon ziren egoera horiek, ba, jakiteko, ba, ertzaintzak behin baino gehiagotan egiten dituela olako jardunak, ez? Baita ere, urrengo gobernuari deialdi bat edo exigentzia bat egiten diogu, hain zuzen ere, edozein armamento lesibo bertan bera usteko eta berririk ez sortzeko, eta gainera, herritarren esku jartzea mekanismoak, estabilerako mekanismoak, benetan, danok iritzia eman dezagun eta erabaki aldezagun, pues, bestelako eredu polizial baten inguruan, ez?